Pablo Ruz epaileak lekuko modura deitu ditu Luis Barcenasen eta aurretik Pepeko diruzain izandakoaren idazkariak. Biek, Barcenasek eta Lapuertak ustez alderdiari dirua eman zioten enpresariekin egindako bileren inguruan galdetu nahi die. Pepeko kontu ikuskaritzaren arduradunak ere deitu ditu gaur. Oporretatik itzuli berria da epailea eta aurrerantzean ere ez zaio lana faltako. Barcenasen ordenadoreak borratzeagatik Pepek delitua egin duen zehaztu beharko du eta airean dago gainera iuk eskatuko ote dion gai horrengatik Cospedal inputatzea eta Rajoy lekuko modura deklaratzea deitzera. Baina Cospedalen abokatuak ukatu du alderdian frogak hautsi dituztenik, dioenez Barcenasek bere ordenadorearen diska gogorra aldatu zuen, Suizako eskari judiziala iritsi baino egun batzuk lehenago, eta hain zuzen ere diska hori izan zela Pepek hautsi zuena eta bertan ez zegoela inolako informaziorik.